gainontzeko aldean nere ardura da pizkat pues talde antolatzea, lanak banatzea eta pues txandak aurretik ikustea, begiratzea zer dagoen eta zer egon daiteken eta pizkat marroiak edo bueno, marroiak edo gauza saiagoak edo daudenean, pues pizkat antolatu eta aurre ikusi eta harik eta hoberen ateratzea, baina berez oso erraza da. Ja lehenengo gunetik nahiko ondo ari gara eta oso erraza da horako talde bat kudeatzea. Herrietako eta herrialdetako korrika batzordeekin koordinatuta beraiek pasaten digute, gu badugu bitakora izeneko bat, guk horlan ditzen dugu behintzat etxe barruan, 6 kilometroan 6 minutuan egon behar dugun, eta ze arazoak egon daitezken ari bezpo, eta pasatzen edo sokalistuak bat inbadira edo aldasarretan, edo kilometro bereziak ere bat inbadude, edo arreta berezia eskaini behar diegun kilometro horiek. Bai, bueno, gure arteko pikeak ere baditugu, eh? Bai, zuki talde baldin badu eta Euskal Herrian dekau denez, pues, haber zindan talde hona eta talde berena. Gero gure arteko naiz eta elkarrekin, zegoen amarregun horietan, bueno, mesutxoak guztien dizkigu elkarri formetan edo gauzak izkutatu ere hori biltzen gara. Baina bai, egia da amarregunetan hau dala amala orduko txandetan ibiltzen gara eta amala ordu tentsio hori jarraian bizitzen dugula. Eta hori kudeatzen ere pizkat jakin behar da eta hori giro onarekin bakarrik egin daiteke. Izatez, nik korrika bizi izan nuen nire herrian edo hiriburetan edo hasiera jaia edo bukara jaian, baina korrika berak baduzu zer magia engantzaten zaituena, nik uste dut danok garela korrika jonkiak neurri handi baten. Gu gehiago privilegiatu gutxa garelako eta era berean aikak eta korrikak ematen digu aukera errepikatzeko eta ia da urtero galitzen dugunean, elkarri galitzen dugunean urren urtean, ba, pentsatuko dugu eta horrein dikere errazak emozionalak kuidatu eta gestionatu behar dut eta behin kuidatuta eta gestionatuta, ba, ze, urren urtean, hombre, usten bali behate jakina eta nik uste dut ere horrein galituta horrengo urtean ia etorriko garen mundu guztiak esan urke aukera ematen bali behar dute, ba, seguru baietz.